Eskerrik asko denoi ona etortzeagatik gaur. 53. udako ikastaroen edizioa da hau. Eta, ni hasiko naiz pixka bat mezu instituzionalarekin, UEUk ematen digun euritako hau ere honen aurkezpena eta ezagutzera emateko. 5 hamarkadetan zehar, UEUren udako ikastaroek ez dute utzik egin udako itzordura, eta urte hauetan guztietan jakin izan dute gizartearen beharretara egokitzen. Hasieran hitzaldi irekiak ziren, ondoren jakintza arlo espezifikoak, larraunako garaian barnetegi moduan, azken urteotan laburragoak eta aditu eta profesionalei begirakoak, eta orain duela 2 urte ospatu genuen 50 urteurrenaren ariari jarraikiz, hausnarketa eta gogoetarako gune dira. Besteak beste, hori baita UEUren funtzioetako bat, Euskal Herriarentzat garrantzitsuak diren gai eta eztabaidentzat gune akademiko euskaldun bat eskaintzea, gure gizartea aberatsagoa izaten laguntzeko asmoz. Elkarlana da, udako ikastaroen oinarrietako bat, auzolanean urritorago iritz gaitezkelako elkarrentzun eta eztabaidatu eta ikasiz. Eskerrik asko UEUko soziolinguistika sailari eta jardunaldi hau antolatu duzuen guztioi. Aipatu nahi ditut 2 gauza ere bai, UEUren berdintasun planaren barruan eraso matxistak kudeatzeko protokoloa jarri dugula martxan lehenengoz udako ikastaroetan. Harrera mailan ikusiko zenuten kartela eta bertan badago QR protokoloaren bertsio laburtua jaitsi ahal izateko. Udako ikastaroak gune aske eta zainduak izatea nahiko genuke, eta beraz, hainbat bide izango dira norbaitek eraso baten berri eman beharko balu. Harrera mailan bertan edo pin urdinak jantzita duten lankideen gana ere jo dezakezue. E-postaz nahiago duenak ere izango du horretarako aukera, eraso matxistak abildua ueue.eus helbidera idatzita. Eta aprobetxatu nahi dute aukera hau, Arkaitz eta bion lagunak eta lankideak diren 2 lagun kartzelatik atera direlako, bata benetako arrisko eta burdinazko kartzelatik oraintxe bertan atera delako, eta beste bat produzio kartzelatik, nahiz eta Euskal Gintzan segituko duen, erretiru hartu delako, txalo bero bat, Carmelo Pérez entzat. Atzo bertan jubilatua. Eta gainera antolatzaileetako baten aita eta aita politikoa. Eskerrik asko guztioi. Ados, Euskararen bizi berritzea ikusgarria izan da. Euskaldunok 3-4 hamarkadetan egindako aurrera bidea, ez da nolanahikoa izan. Euskara putzu sakonetik atera eta bizitzaren esparra guztietara eramateko urratsak egin ditugu. Eta zeregin horretan, UEU zerikusia handia izan du. Eta UEUren baitan, sail garrantzitsua izan da soziolinguistika saila ere, gorabera. Topaketa honetatik indartuta irten nahi genuke, berriro ere, eta ekarpena egiten jarraitu. Ados gaude denok, eta datuek ere horrela erakusten dute, urrats berriak emateko unea dela. Bizi berritzeari beste bultzada bat eman behar diogu, atzera ez egiteko. Erronka berriak eta gogorra dauzkagu aurrean, baina hoiei egoki erantzuten asmatzean egon daiteke berrindartzearen gakoa. Zaitasun moduan ikusi beharrean, aukera moduan hartzean dago kontua. Horretarako, UEUko soziolinguistika sailak bere bizi berritze partikular honetan, bere aletxoa jarri nahi luke, eta topaketa hau horretarako abiapuntua izatea nahiko genuke. Soziolinguistikaren esparrua zabala da, eta askotarikoa, eta berritze egokitze etengabean egon behar du, datozen erronkei alik eta egokien eta eraginkorren erantzun ahal izateko. Hizkuntza politika, demolinguistika, hizkuntza eskubideak, hizkuntza ideologiak, hiztunen jarrerak, arnasgunen babesak, hizkuntzaren kalitatea, hizkuntza praktikak, hizkerak, soziolektoak, soziolinguistikaren baitan dauden ikerketa eta esperientziak elkarrizketan jarri nahiko genituzke. Zentzu horretan, hausnarketa, ikerketa, formakuntza eta divulgazioan ekarpena egiteko aukera paregabea dugu UEUren abaroan. Euskararen bizi berritzeari ez ezik, euskalgintzari ere ekarpena egiten lagundu nahi genioke, eta horregatik gaurkoan aditu eta arituei bilgunea eskainena izan diegu, elkar ezagutzeko eta harremanak egiteko.
gonbitea beraz, zuen ekarpenak egitera eta sail hau zuen neurrira edo behar izanen arabera erabiltzera. Eta puntu honetan, jardunaldi honen jatorriara aipatu nahiko nuke, ideia hau gurekin izango dugun Edurne Azkarateri esker sortu zen. Berak, Alabedi irratiko elkarrizketa batean esan zidalako, nolabait bigarren mailako euskaldun bezala edo sentitzen dela, edo horrela tratatu izan dutela. Eta horre, ez dakit, kolpe bat bezala jaso genuen hori, nola liteke ez? Euskaren aldeko konpromisoa duten pertsona horiek nolabait kanpo sentitza oraindik, ez? Eta hor premia bat ikusi genuen, Euskaren periferiazat hart daitezkeen errealitatei buruzko ikastaro bat antolatzea, egoera horrek plazaratzeko eta era berean estrategia kolektiboak lantzen hasteko. Eta horretara gatoz. Orduan, horregatik aurkoan erdigunetik aldendu barkatu eta ertzetara joateko premia sentitu dugu. Eta topaketa hau aukera bat da, begirada berriak txertatzeko, Euskararen bizi berritzean ezinbestekoa izango baita, orain arte gutxi entzun dituguna hotxak entzutea eta kontuan hartzea. Eta horretarako 4 mahai inguru antolatu ditugu. Hasteko, hiztunberriak eta razializazioari buruzko mahai inguru bat izango dugu. Nola eragiten die euskaldun berri hitzak, beti euskaldun, baina beti berri, ez? Dakartzan aurre juzko eta sentipenak euskaldun horiei, ez? Nola hartzen dute, nola eragiten die? Zein zailtasun dituzte euskarari espazio eta funtzio berriak eskaintzeko? Eta arrazializatutako pertsonek nola ikusten gaituzte euskaldunak, nola sentiarazi eroso bertoko euskalistunen komunitatean pertsona horiek. Bigarren mahai inguruarekin beste periferia mota batera joango gara, Euskararen testuinguru oztopatzaileera, hori da pixka bat, Euskarak beste toki batuetan baino presentzia txikiagoa duten testuingurutara edo. Eta nolakoa da euskaldun izatea toki horietan, nola bizi dute euskaltzaletasuna bertokoek? Bueno, 2 mahai inguru hauek amaitzerakoan, 12 inguruan edo, atxeden pixka bat hartuko dugu, eta Izaskun-Arruen behan dago taberna bat, eta taberna horretara joango gara guztiok, elkarrekin, kafe hartzera. Eta 12:30 bueltatuko gara, bale? Saiatu pixka bat lehenago etortzen, baina... Eta orduan, atxedenan hartutako indarrekin, 3. mahai inguruarekin hasiko gara. Hain zuzen behin, hiztunberrien arrazializatutako hiztunen eta testuinguru oztopatzeetako hiztunen egoera edo testuinguruak eta bertako hainbat bizipen ezagututa, 3. mahai inguruan periferiatzat hart daitezken hauek euskaraz aritu ahal izateko bilatzen dituzten estrategiei buruz arituko gara. Batak bestearengandik ideiak hartu ahal izateko eta bakoitzak bere bizitzetan horrelako estrategiak erabili ahal izateko. Esan bezala oso garrantzitsu iruditzen zaigu elkarrekin partekatzea norberak bizitako edo norberak erabiltzen dituen estrategiak eta bar partekatzea. Orduan, 3 mahai inguru hauek amaitutakoan 45 minutuko hausnarketa edo egingo dugu, gutxi gora bera kalkulatu 15 minutu mahai inguru bakoitzari buruz aritzeko, eta bertan galderak egin ditzakezue mahai inguruari buruz eta hausnartu guztion artean, bale? Hausnarketa kolektiboaren ostean, bazkaltzeko baiezkoa eman duzuenok, bazkaltzera joango gara berriz ere Izaskun-Arrueko tabernara, eta 4:00 gutxitan berriro hemen elkartuko gara, berriro meze saiatu pixka bat goizago etortzen, orduak eta pixka bat mantentzeko. Eta kasu honetan, Euskara genero ikuspegitik landuko da, 2 periferia horiek elkartuz eta antzekotasunak aurkituz, elkarrengatik ikasteko asmoz. Hau amaitutakoan, 15 minutuko hausnarketa kolektiboa egingo dugu, kasu honetan mahai inguru honi buruz hausnartuko dugu eta honi buruzko galderak egin ditzakezue. Eta azkenik ondorioetarako tarte bat izango dugu, guk eureak mahai gaineratuko ditugu, eta aurrerago izango dugu aukera zuenak jaso eta urrats berriak emateko, eta zergatik ez, egitasmo ederrak ere irudikatzeko. Ados, eta 4 mahai inguru horiek idatzeko, pertsona egokienak ez dugu esango, baina oso pertsona egokiak aukeratu ditugu, adituak zein arituak. Gidari ez ezik, islari ere izan daitezen eskatu diegu, horratik gidaritza objektibo hutsa bari busti daitezela eta euren ekarpena ere iztun izan zitezken ez.
Lehenengo maingurua prestatzen Eli Dominguez Vargas ibili zen buru belarri, baina azken orduko aldaketa batzuk edo arazo batzuk tarteko, ezin izan du gurekin egon, eta hala ere, mainguruen prestaketan garrantzia handia izan du, eta hemendik gure eskerrik zintzuenak. Aurrerantzerako ere aukera izango dugu elkarlanerako zalantzabarik. Eta gaurkoan, Irune Meijiau Santorkuato dugu gurekin, Iruneko 22 urte ditu eta Sudupekoa da. Aurten Euskal Ikasketetako gradua amaitu berri du, eta horrez gain, Elebilab ikartaldean praktikak egin ditu ikasiker bekaren bitartez. Bere gradu amaierako lana, Euskal Hiztun berri gazte arrezializatuen profilari buruzkoa izan da. Autoetnografiaren bitartez gauzatu du, eta irrikaz beteri daukagu hemen, gai mardul honi heltzeko. Bigarren mai ingurua Maili Quintanak gidatuko du, Maili Quintana Morcillok. Bera Zuritzen jaio zen 1999an, baina bera Donostiarra da, Amara Berrikoa eta orain Baionan bizi da. Itzulpengintza eta interpretazioan lizentziatu zen, eta gero Euskal Ikerketa masterra egin zuen Pogdo Montagne Unibertsitatean, eta Baionan Gelu Miarritze hiriguneko gazteen hizkera aztertu zuen. Euskara irakaslea da AEKan, eta Euskal Hizkuntzalaritzako doktore gaia da Euskal Herriko Unibertsitatean, gai berari tiraka. Halaber, sare sozialetan edukiak sortzen dabil, eta klak gazte komunikabideko kidea da, eta bere ikerketa lerro nagusiak gazteen hizkera, kode aldaketa, eta euskara eta frantsesan arteko hizkuntza ukipenak dira. Hirugarren maingururako Ainhoa Pardina bera daukagu. Ainhoa Euskal Herriko Unibertsitateko doktore gaia da, Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologia programan, Euskal Ikasketetan graduatu zen 2020 urtean, eta Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologia masterra bukatu zuen 21. Soziolinguistikan aritzen da, eta zehatzago Nafarroako eremu mistoko euskararen aldeko jarrera daukaten hiztun gazteen hizkuntza sozializazioa aztertzen du. Eta azkenik, azkenengo mai ingurua Olaia Garaialdek gidatuko du, bera kazetaria da. Gaur egun Argian, Nafarroako Hitzan, Hortzadarren eta Pikara magazinen idazten du, eta batez ere gizarte eta kultura gaiak lantzen ditu. Olaia gainera gure artean izango dugu egun osoan zehar, Argi aldizkariko gaurko kronika jasotzeko. Orduan oso baliagarria izango da bere ekarpena zalantzari gabe. Orduan, eskerrik asko guztioi eta ez dadila lehen mai ingurua. Hori da.